Kaixo, nire supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Gaurkoan hitz egingo dizuet oso gai garrantzitsuari buruz eta sufrimendu desente daukana gurasoentzako eta irakaslentzako bai. Nola lortu gure seme-alabei edo ikaslei laguntzea adiskidetasun osasuntsuak sortzen, bai? Eta 8 gako emango dizkizuet. 7. nahi da gehien gustatzen zaitena. Baino danak garrantzitsuak dira. Badakizute, adiskidetasun osasuntsuak gure autoestima markatuko dutela. Eta gure kudeaketa emozionala asko erabili beharko degula hainbat momentutan. Gogoratu zaitezu txikia zinean, nola zaila da norberaren tokia aurkitzea, gustora egotea, bai, adin desberdina daude. Beraz, argi entzun eta jun apuntatzen. Lehenengoa, komunikazio irekia eta entzute aktiboa. Honek zer esan nahi du? Denoi gustatzen zaigu arreta jartzea guri, ezta? Arreta eman beharko dugu guk ere, bai, eta ez denbora guztian arreta jarri guk zer daukagun esateko, bai? Entzun ongi, begiratu, parekoari eta jaso ezazue, bai? Guri gustatuko litzaiguken bezala. Bigarrena, mugen ezarpena, hau da, ohartarazi beharko diogu gure seme-alabei, ikaslei, agian deseroso sentiaraziko gaituzten egoerak sortu daitezkela. Lagunek edo dozeinek egoera ez oso erosoan jartzea. Eta hor nonbait zure mugak jarri beharko dituzula, beti errespetoz eta hitz egokiz, baina beldurrik gabe. Bale? 3. Empatia eta ulermena. Ze garrantzitsua dan bata bestea ulertzea, bai? Nola sentitzen den beste pertsona eta guk ere ondo adieraztea nola sentitzen gean. Eta beharrak ongi komunikatzea. Bale? 4. Errespetoan hezitzea, noski. Kultura ezberdinak, portaera ezberdinak, balore ezberdinak daude. Eta oso garrantzitsua da denak baloratzea, eta ez ezer gutxiestea. Ondo ulertzea aniztasun hau, eta aberastasun bezala bizitzea, oso garrantzitsua da. 5. Gatazken kudeaketa indartu, bai, modu eraikitzaile batean. Askotan zaila izaten da, bai, eskolan ikusten ditugu, ikasleak, bata besteakin haserre, emozioa gailentzen da, lasaitza kostatzen da, baina hor lortu behar dugu bata bestearen beharrak entzun, ulertu eta akordio batetara iristea. Horrela, lasaita seguru sentituko gea. Ados? 6. Autonomia eta independentzia bultzatzea. Lagundu aurrari bere erabakiak hartzen, eta erabaki sinpletatik. Eman bi aukera, lagundu arrazonatzen zein komeni zaion, lasaiago eta hobeago egoteko. Bai, pixkanaka hasi, eta gero eta ardura pixka handiagoak. 7. Elkar baloreak eta interesak. Askotanik ikaslei eta nire semei esaten diet, adiskidetasuna ez dela eskolan bukatzen. Bai? Oso adiskidetasun politxak sortzen dira eskolaz kanpo, interes berdina dituzunean, berdin zaitar, artea, kirola, musika, edo zein zaletasunek asko elkartzen dut, asko disfrutatzen da. Eta elkarrekin esperientzia horiek bizituz, adiskidetasuna asko indartzen da. 8. Laguntza profesionala behar bada, bilatu eta eskatu. Ez dago inongo arazorik, nik egin dut behar izan dudanean, askotan zailagoa da etxetik bertan laguntzea, bai? Beste oztopo batzuk ditugu, beste antolaketa bat, eta eraginkorragoa da azkenean kanpoko norbaiten laguntza eskatzea. Eta onurak ikusiko dituzu. Bueno, espero dut gustoko izatea eduki hau guztia, eta gehiago jakin nahi baduzu, irailaren 9 arratsaldeko 6 doako tailer online bat dezu zure eskura eta apuntatu besterik ez dezu egin behar. Bai, oso erreza. Hemen jarriko izun nire telefonoa eta bidali mezu bat.
Venga, asteartera arte.